Nafarroko gobernuak orain dela hilabete batzuk onetsi zuen merezimenduen dekretua, merezimenduak baloratzeko lan deialdietan, eta maiatzean egin du merezimenduen dekretuaren osagarri bat, beste dekretu bat, eta hortan esaten du ze lanpostutan baloratuko diren hizkuntzak, eta hori ikusi da lanpostu batzutan baloratzen direla bai euskera, bai alemana, ingelesa eta frantsesa, eta gero beste 1500etan gutxi gora bera baloratzen dira edo alemana, edo ingelesa, edo frantsesa, baina ez euskera, eta beste 500 bat lanpostutan baloratzen da euskera, baina ez ingelesa, alemana edo frantsesa, ez? Eta, injustizia iduritzen zaigu lanpostu batean hizkuntzak baloratzen badira, geure hizkuntza, euskera, Nafarroko hizkuntza ez baloratzea, ez litzateke gertatu behar ez da lanpostu bakar batean ere, eta ara non, 1500 lanpostutan egin behar dute hori. Eta, hortaz aparte gogorarazi behar dugu, espainola derrigorrezkoa dela lanpostu guztietan. Hizkuntza politiketan, pentsa, hain gauza txikia ez da lortu, ez? 10 urte daramatzagu aldaketako gobernuekin, eta oraindik ez da lortu ez da lanpostu batean hizkuntza baloratzen badira, gutxienez ere euskera ere baloratu behar izatea, ez? Hau da, ez da lortu gutxieneko bat izatea, hori inglesa edo alemana edo frantsesa baloratzen den lanpostu batean, euskara ere baloratzea, eta, ez dirudi oso gigoa zenik. Alderdi euskaltzaleek badute botere kuota bat, baina argi dago borrokan saiatu behar dela kalean.